Sasha. Are you too sad? Vado, vado, che zizi. No, no. Bueno, xicones. Bueno, etorri gaba, dai. Bazpare, taxin etorri naiz, dai. Jue, kotxe arra zeukan taxistak, Volvo A360, kenuka zerri bienta, bai. Bueno, taxista, buah, menudo katxarro. Zai gero, kanpo norre txengo ditela. A ber, egian, a ber. Nionean, ne arazo kontatze etorri naiz. Ze arazo bauket, arazo bat, perfecta ia naizela, perfecta ia, ez te ligatzen. Ez te ligatzen? Ja, bueno, ez da hoba. Ni aldetetik, nire 100% label, 100% euskalduna. Nik abizen guztik dak euskalduna ditut. Eta gero baina plusan izan ezkeo RH-a negatibuet, hemen dena kasta dena euskalduna. Txakurrare bauket, txakurra nola ez de euskalduna, euskal hartzei txakurra, pardarri potxo. Txakurra bai dotorea, jabea bezala. Nik uste zuen bezala ba, txikia naiz, bai, txikia. Nio bakizue, perfume ona, pote txikin etortzea. Benen hori ala, etortza menda, baina bueno, ez da, nekazuek. Tagaina, Telmo, zubak izu. Portaentureko atrakzio guztitan sartzen ez. Osa, que nahi parrik ez, nahi parrik ez. Hala, nire moderna naiz, ai, moderna. Baina ez bakuna moderna jarrietelako, ez. Nire este zintzilikario pirtzimo oikite ditut. Baina oi personai ez, oi personai ezkio pixka zaborra gatzea eta. Nik oi txerririt, oi txerririn barreko goza dira eta. Nahi, izkuntza. Hizkuntza, baina pilo bat, pilo bat menperatzea ditut. Inglesa, rusoa, sindarina da beste hizkuntza. Atatzea bal, senyor de losan egiten beste elfo mistiko ikola izketan. Habrizim, are habrizuz, habrizim, zar. Nik dena ulertzet. Aldamenen, ama eukitzet esan ez, ane, zesatu beha. Ama, ba, elfo betiko gauzak ditua labi da. Hor, txibiltzen ez itzutza jolanak egiten, etzait, ez ekostatzen ez errez. Gero, kastellan hori, buah, ikea herri ondo menperatzea, gaina azentu diferente jartzizkio kastean, mexikanona, argentinona, beto aurrekon, tabernan, ikusi nu beste mutil morrezko putxuko bat, hola, politia eta. Hola, urbil nintzen, hola, pixka, eta hola, xe esan nion, hola, xe. Oh, vos sos tan lindo, que se me ha olvidado lo que iba a decir. Gertz den nazkar pi bat ekin, alde nintzula deni, bueno, ba, zu altze zuelako neska herrik, eh? Inunez tezokitu, inunez, eh? Bueno, eta hola, nahiz da, xikomen benere perfekzio guztik esaten ez da, bestela. Den boa junitea eta mene emango un kulebron venezolano de desos, eta bai ez dena, ez dena. Baina guai, hau bai, esan barra gatela guain, ba, nire perfekzio ontan, imperfekzio txiki-txiki, baina txiki-txiki bat gatela, baina sekretituen. Ez dakitela behia gineatzen, ez dakit, ez, beti hori bat kartetan o familiko kino launik nibiltzakon, ba, beti trampo inizien eta gesto raro kiten nibiltzen ez, pero mutil guapo, katxarro bat pasata, agur guapo, eta beti hori bat gehigarria, falta gehigarria, ez te ligatzen, pintzatu betik raro bat dakatela, ez te ligatzen, bueno, jo, lasai, lasai, rehabilitazio nabil, bai, lagun batek gomendatzen den profesional oso, baina oso naho, Xer Ramon, eta bekin, ba, rehabilitazio nabil, bai, azteen bitan hola juten ez, hotxe jartei despatra apoiatuta behin, mentxe, egote gaur, ordu bete kontu kontari, ordu bete pasa, ra, espatra apokantzei, eta jazta. Bai, gero, moni, diru askatzeit. Arre, san barra egeto la sumerke hola ere ez tala. Baina, bueno, nik uste kaliadi prezio, ba, ondo tortu daitela. Hemendik, anpare bat hilabetetan, nik Euskal Herri guztia liatukote, den. Eta hola, bueno, ba, ja, junin barkoto. Hor, txongoa taxistan ez zai, ahorra don ez zai, bakizue Bolboan, Bolbo, que me espero un polvo, txut, ez, hemen matrimonio arte dena limpio, hoi argi gatu dira, hemen pegatu ikez, zintzo, jokatu gara. Bueno, ba, eskerrik asko, bidatatzen, ez zai, Xer Ramon, eskerrik asko. Aplausos!